5 urteia daramatzago, Azaroak 25 eta martxoak 8 bezalako egunetan gure aldarriak kalera ateratzen. Uste dugu martxoak 8 bere izaera borrokalaria berreskuratu behar duela, izan ere azken urteetan berdintasun abstraktu baten inguruan ikusi dugu martxoak 8 bezalako mobilizazioetan berdintasun abstraktu baten inguruan mobilizazioak egon direla, eta lehen lerroan jarri nahi duguna da martxoak 8 bezalako egun bat dela erasotzaileen inpunitatea seinalatzeko egun bat, gure miseriatik milioika irabazi lortzen dituzten enpresariak seinalatzeko egun bat, eta gure aldarriak eduki zuztu nahi dituztenak seinalatzeko egun bat. Batetik ikusten dugu ezinbestekoa dela gaur egun bizi dugun ideia erreakzionario eta jarrera matxisten gorakada honen aurrean euste horma indartsu bat eraikitzea, eta martxoaren 8an besteak beste horregatik ere kalera aterako gara, eta bestetik ikusten dugu emakume langileon zapalkuntzak aterabidea izan badezake, izan daitekeela alternatiba iraultze bat eraikitzen balin badugu, eta martxoaren 8an ere hau hontan berresten gara, eta gure konpromozioa adierazten dugu ez martxoak 8 bakarrik baizik eta urteko gainontzeko egunetan norabide honetan jarraitzeko. Martxoaren 8an ordu batean San Juan plazan mobilizatuko gara, baina ez gara bakarrikan martxoan 8an mobilizatuko, baizik eta hilabete osoan zehar egon gara espazio ezberdinak eskaintzen kontzientzia hau pizteko eta borrokatzeko beharra hau zabaltzeko. Alde batetik asanbladak egin ditugu, aurreko astean Itaiak duela hilabete aurkeztu zuen kongresuaren ponentzia politikoa aurkeztu genuen Palmera Montero gunean, eta larunbat honetan korrika saio bat antolatu dugu emakumea eta kirolaren auzia lantzeko, eta gero espazio bat eskainiko dugu 11 baten bitartez solasaldi bat egiteko auzio hau gehiago tratatzeko beste formatu batean.